Bizitzako gauza hainbat gauza bezala despiste gutxiagatik hasi nintzen musika egiten. Bueno, lehendabiziko zera, nire lehendabiziko tresna izan zen txistua, eta hori ez naiz ongiegi oroitzen nolatan hasi nintzen, baina horrela izan zen. Gero ja gitarra izan zen pixko bat kontzienteago. Eta bueno, gero ja musika egitea gaur egun egiten dugun bezala, hori bai izan zela uste dut despiste batengatik. Baina pozten naiz horrela izatea. Bakarrik hasi nintzen, bakarrik nintzelako garai hartan eta ez nuelako jende gehiagirik inguruan nerekin jotzeko eta bueno, izan zen pixko bat ala beharrez, denbora izan nuelako nik bakarka itxian gitarra jotzen aritzeko eta grabatzen eta bar. Baina nala ere beti nire gustatzen zait musika egitea lagunez inguratua eta orduan hori aukera izan dudan lehendabizikoan deitu diot ingurukoei, lehendabizi engainatu nun Felix eta gero poliki ez dakin dola gainerako guztiak. Baina hori, nire gustatzen zait egiten ditudan abestiak lagunekin jotzea bakarrik baino asko zobe beti. Eta batez ere furgoneta kargatu eta deskargatzeko. Behin hasi nintzen abestiak egiten eta geroztik ja ezin dut pasatu denbora gehiegi gitarra bat hartu gabe eta etortzen diren gauzak kanpora ateri gabe. Egoten da hor momentu bat sortzen dena zerbait eta ez balin badute bukatzen hasitako lehendabiziko ideia hori ez naiz ongi sentitzen. Behar dute, egin beharra dut horregatik. Banana.